foruetakoak, udaletakoak eta Espainiako estatukoak. 152.000 guztira. Eta haietatik milaka batzuek babestu dute ELA, LAB, Comisiones Obreras, Estela, SATXE eta ESEKaren mobilizazioa. Grebaren erantzuna oso zabala izan dela azpimarratu dute. Manifestazioetan 30.000 langilek baino gehiago hartu dute parte. Urriaren 25ean 30.000 langile publikotik gora eta sindikatuak Bizkaia, Gipuzkoa eta Arabako kaleak hartu zituzten zerbitzu publikoen enplegu eta soldata duinen aldeko greban. Eskaera zerrenda zehatz batekin irten dira kalera sindikatuak, nagusiki sektore publikoren langileen soldatak eta lan baldintzak hemen adostu ahal izatea eskatu dute. Urkullu jauna, ahaldun nagusiak, udaletxetako arduradunak, entzun zuen langileak. Zuen langileak prest daude lan egiteko, prest daude zerbitzu publikoen alde bere honen amateko. Grebaren deitzaileek balorazio baikorra egin dute eta hala ere Eusko Jaurlaritzak sindikatuei eskatu die jarrera maximalistak utzi eta negoziatzen jarraitzeko. Siendo deseable toda mejora laboral, toda mejora económica, también hay que ser conscientes de cuál es la realidad social, de cuáles son las competencias y capacidades que tenemos las administraciones, en nuestro caso la Administración General del País Vasco, y si las reivindicaciones que se hacen en relación a la huelga también son reivindicaciones que tienen que ser atendidas en otro ámbito fuera de lo que es la Comunidad Autónoma del País Vasco. Deitutako bi greba egunetako lehenengoa izan zen asteazkenekoa, urrengoa abenduaren 19an izango da. Hemen agenda katalana dago mai gainean. Guk esaten dugu Euskal Agenda jarri bar dela. Eta Euskal Agenda horretan erdigunean jarri bar direla zerbitzu publikoa. Bezala, gure agintzaien erabaki finkoa edo apostu finkoa zuzenbide publikiko da behar duguna. 10 urte bete ditu gure eskuk eta zehaztu du ildo alduntzailearekin eta mobilizatzailearekin jarraituko duela. Gaur goizean egindako agerraldian ohartarazi du garaia dela burujabetza prozesu bat eztabaidatzeko eta adosteko. Bide beretik, kontseiluak deitutako azaroaren 4ko manifestazioarekin bat egin du, baita azaroaren 30ko greba feminista orokorrarekin ere. Euskal Herri bat izango bada, burujabetza handiagoarekin izango dela. Gure eskuren ustez abagadune politiko interesgarria bizi dugu, subironotasunaren auziari konponbideak bilatzeko. Gaia agenda politikoan dago, lurralde eremu desberdinetan eta duen garrantzia eman behar diogu. Espainiako gobernua osatzeko prozesuan presente dago gaia. Nafarroako foru hobekuntza berritzeko prozesuan ere. Eta baita Euskal Elkargoaren etorkizuna definitzeko prozesuan ere. Gainera batean eta bestean entzuten ari gara lurraldetasunak garrantzia izango duela datozen hilabeteetan. Euskal Herria nazioa dela. Nazio gisa bere garapena izateko eskubidea duela. Beraz, gaia mahai gainean dagoen honetan eragiteko garaia egokia. Bestelakoan, Nafarroako zahar egoitzen egoera eta lan hitzarmenaren blokeoa salatzeko, Iruñeko alde zaharreko errepidea moztu du LAB sindikatuak. Nafarroako lehen hitzarmen sektorialaren negoziazioan patronalak hartutako jarreraz, ohartarazteko ekintza egin du sindikatu abertzaleak goizeko lehen orduan. Blokeatua dago eta blokeatu dugu errepidea gizarte ikusteko gure egoera zer den eta nola gaude. Eta nahi dugu patronala eta gobernua hau desblokeatzea.
Behin lerroburuak amaituta gizarte gaiekin hasiko gara. Auziekin hasita Ebroko Ur Konfederazioak Esako urtegia handitzeko lanak behin-behinean gelditu dituztela aitortu du. Esako handitzearen obren kontratuen baliogabetzea ekiditeko, bi langile besterik ez ditu mantentzen UTEIESA enpresak urtegiko lanetan. Administrazio lanak egiten dituen bat eta segurtasun pribatuko beste bat. Hala salatu du Rio Aragon elkarteak. Egiturazko segurtasun arazoei aurre egiteko ezintasunak eta obrak ingurugiroari eta ondoko herriei sortzen dizkien segurtasun faltak agerian uzten du IESA gehiago ez eta Rio Aragon elkarteen ustez proiektua goitik bera berrikusi behar dela. Eta UTEIESarekin dagoen kontratua deusestatu behar dela, egun dagoen presagaina indartzen amaitzeko eta 460 metroko kota berreskuratzeko. Urtegiaren handitzelanek 22 urte daramate jadanik martxan, eta garai honetan, honen aurrekontua laukoiztu eginda, guztira 400 milioi euroko gastua sortuz gaur egun arte. Ebroko Konfederazio Hidrografikoak Rio Aragonek egindako salaketa berretsi du. Baina haien hitzetan aldi baterako etete bat da, eta hori Espainiako legeak aurre ikusten duen formula bat da. Bitartean, inguruko herrietan larrituta ikusten dute obren aurrera jarraitzeak. Ez baita lehen aldia, segurtasun arazoak sortzen direla urtegiaren mendi magaletan. Urtegietatik makroetxaldetara goaz jarraian, kutsadura isuriak Kaparrosoko makroetxaldeak egin ote zituen argitu gabe ez dezatela auzibidea itxi eskatu dute. Talde ekologistak beldur dira 2021 urtean Baiede Odieta enpresak egindako isuri kutsatzaileengatik hasitako prozedura ez omen den bide penaletik joan beharrean, bide administratibotik joanen. Nafarroako gobernuari erantzukizuna eskatzen diote akusazio bezala ez aurkezteagatik. Instrukzio fasea amaitu du Tafaiako auzitegiak 2021 urtean Baiede Odieta eta HTN enpresek Kaparrotxuko makroetxaldean egindako isurketa kutsatzaileen epaian. Kaparrotxu eta Martzillako bizilagunek eta talde ekologistek salatu zituzten isuri horiek. Dirudienez, ureztatzeko piboteak erabili zituzten hondakinak naturan zabaltzeko, naiz eta praktika hori ez dagoen legez baimenduta. Honek, hondakinez beteriko ur jauziak eragin zituen ingurumenean kalte handiak eraginez. Gertaera hauen harira, salaketa jarri zuten Nafarroako ingurumen fiskaltzan, eta honek, aurkeztutako dokumentuetan oinarrituta, tramitera onartu zuen. Naiz eta Nafarroako gobernuak prozedura hasi zituen informea fiskaltzari helarazteko, Greenpeace eta Sustrai erakuntzak salatu dute, gobernua akusazio bezala ez agertzea, bere funtzioak alde batera uztea eta enpresaren aurrean amore ematea suposatzen duela. Uste dugu Nafarroako gobernua onartu ezin den arduragabekeria bat egiten ari dela, azken finean auzi honetan ez duelako bere burua agertu eta alde batera uzten ari da arlo publikoaren defensarako eginkizunak, amore emanez enpresa hauen presioaren aurrean eta ingurumenaren babesa eta herritarren osasuna babestu beharren. Gauzak horrela, erakunde ekologistak beldur dira Tafaiako auzitegiak ez omen duen kasua bide penaletik eraman beharrean, bide administratibotik eramango. Eta horren harira, haien kezka azaldu nahi izan diote herritarrei ahalik eta informazio gehien helaraziz. Auzitegi eta Nafar gobernuari presioa egiteko asmoz. Ez dute baztertzen ere, gauzako gerrera badoaz, mobilizazioren bat deitzea. Bitartean, Baiede Odieta enpresak behi gehiago eskatzeko baimena eskatu dio Nafar gobernuari, gaur egun 7.200 buru dituen etxaldean. Hezkuntza legeari dagokionez 2 urte eta erdi inguruko prozesuaren ostean jarri dute eguna. Eusko Legebiltzarreko talde politikoek azaroaren 22an onartu asmo dute Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hezkuntza legearen testua lege proiektuari jarritako zuzenketak eztabaidatu eta adostu ostean. Egun horretan onetsiko dute dokumentua Eusko Legebiltzarrean zuzenketak eztabaidatzeko sortutako lantaldean. Bertan onartu nahi dute hezkuntza legearen behin betiko testua eta ondoren azaroaren 29an hezkuntza batzordean. Bozketaren emaitza onako izan da 72 eman dugu botoa, 12 boto alde, 61 kontra, beraz, ez da itzultzen lege proiektua Jaurlaritzara. Helburu eta printzipio komun batetik egin dugu lan, etorkizuneko hezkuntza sistema on bat ahalbidetuko duen lege berri bat
eraikitzea. Legedi berri honek eskainiko diguna, egonkortasuna, konpromisoa eta horizontea. Bide luze guzti hori alboratu nahi duten eta benetan legerik nahi ez duten osoko zuzenketa hauei ezezkoa bozkatuko diegu, gaur aukera berri bat eman nahi diogulako eztabaidari. Eskola publikoak kaltetu eta bigarren maila batera daraman neurrian. Ezetz borobila ematen diogu. Azkenean, Legebiltzarreko ordezkaritzaren 82ak argi daukagu lege bat onartu nahi dugula, Euskadiren etorkizunari, aukera berdintasunari, gizarte kohesioari eta kalitateari erantzuteko. Cuyo eje es el euskera y se articula a través de 2 lenguas oficiales y al menos una lengua extranjera, 3 lenguas, enfoque plurilingüe, flexibilidad y adaptabilidad, inclusividad y eficacia. Eta Seaskak manifestazio nazionala egingo du azaroaren 18an Beskoitzeko ikastolaren alde. Salatu dute herriko etxeakuko egin diela ikastolarentzat eraikin berria egiteko elkarrizketa orori eta baldintza arbitrarioak ezartzen dizkietela. Euskal Herriko euskaltzale guztiei dei egin diete mobilizatzeko. Bestalde, Pirineo Atlantikoetako prefetak Baionan hainbat gai aipatzeko egin duen agerraldian esan duenez, aurren interesa da lehentasuna Beskoitzeko ikastolaren auzian. Joan den astean, prefetarekin mintzatu ziren ikastolako gurasoak eta elkarrizketari bide emateko prestagortu zen Frantziako estatuko ordezkaria. Hala ere, azpimarratu zuen ezin dela herriko etxearen gainetik pasa, ari dagozkiolako eraikuntza baimenak onartzea. Deitu dugu manifestaziorat, beraz, azaroaren 18an, Beskoitzen bertan, goizeko 11etan, eta hor agian izanen dira ikastolaren defentsalari guziak, ikastolak berbaititugu arazoak konpondu eta berdugu irtenbide bat ikastola honentzat, benen ikastola horren gibelean, bada Euskararen gero osoa. Ipar Euskal Herrian ematen den hizkuntza politika, hor bertan jokatuko da, egun hortan, herriko etxe bati, onartzen badiogu finkaditzan, balintzak, finkaditzan, mugak Euskararen garapenan, gure hizkuntzak amor emanen du. Argi eta garbi errandugu, hor herriko etxeak hartzen duen jarrera, Euskararen kontrako jarrera bat da. Eta nahitara hartzen duen jarrera bat da. Ikastola mugatu nahian, nahi dute Euskara mugatu beren herrian. Eta aukera eta dei bat egiteko autetxeei eseri daitezen ikastolarentzat irtenbide bat bilatu dezagun denon artean. Eta desblokeatze horretan ikuste dugu Euskal Herriko ikastolen babesa horrek indarra emango diola. Eta Euskaraz, Nafarroa oinez Zangozan ospatuko da datorren urtean. Aurtengo festaren balorazio oso ona egin du Andra Mari ikastolak eta lekuko eman dio Zangoza ikastolari. Piztu izango da 2024ko Nafarroako Euskararen festaren leloa. Balorazio positiboa egin du Andra Mari ikastolako zuzendari Inigo Oreiak urriaren 8an ospatu zen Nafarroa oinezez. Milaka euskaltzalek hartu zuten, egun beroz, Etxarri Aranazko herria. Furgonetak, kotxez, autobusez eta trenez hurbildu zen jendea. Eta naiz eta ez duten zifra konkreturik aipatu, pozik agertu dira, bai asistentziarekin, bai oroar guztiaren antolaketarekin. Oreiak aipatu duenez, guzti hori etzen posible izanen, voluntarioen lanagabe. Eskerrik beroenak familiei, Andra Mari ikastolako familiei, ikaslei, langilei, sortzailei, ikasle ohiei, sakanako biztanlei, eta urte guztian zehar gertu izan ditugun voluntarioei, askotariko ekarpenak egin dizkigute, babeslei, erakundeak, udalak, edabideak, zuek ere zuen lana Josuk zion bezala oso garrantzitsua guretzat, enpresei. Denon ale honi gabe, ezen posible izanen, urriaren 8an Etxarrin bizi izan genuen Nafarroa oinez gogangarria. Etxarriko oinezaren balorazioaren ostean, Zangotzako ikastolak lekuko hartu dio. Eta Nagore horiak azpimarratu nahi izan du, zonaldeak bizi duen despopulatze eta zahartze egoerak erronka handiak suposatzen dituela ikastolarentzat. Nola nahi ere gure bideak, gure adinekoenak bezala, oztopoak ere baditu. Gure eskualdean, azken urteoetan jasotzen ari garen jaiotze defizitaren ondorioz, despopulatzearen eta zahartze demografikoaren gaia mahai gainean daukagu. Eta kontu horrekin larrituta gaude.
Zangotzako ikastola eragile sozial eta sozializatzaile aktiboa den heinean, Nafarroa oinezen erakusleioa erabili nahi dugu joera horretan eragiteko. Gauzak horrela, lanean daia da ikastola. Datorren urrirako Zangotzako kaleak euskararen aldeko aldarriz betetzeko. Eta etxebizitzaz Euskal Hirigune Elkargoak alokairuen prezioa mugatzeko tresnak eskatu zituen. Bada atzo agertu zen dekretua Frantziako agerkari ofizialean. Lapurdiko tentsio handiko eremuko 24 herrietako alokairuen prezioa mugatu ahalko du elkargoak. 2024an sartuko da indarrean neurria, herri bakoitzean alokairuen gehienezko prezioa zein izango den aztertu ondoren. Politikara salto egin aurretik azken berri bat, auto kutsagarrien zirkulazioa mugatuko du Bilboko udalak hiriaren erdialdean. Airearen kalitatea hobetzea eta mugikortasun iraunkorra sustatzea du xede eta neurriak lanegunetan ezarriko dira soilik. Bilboko udaleko gobernu batzordeak onartu du etorkizuneko emisio txikiko eremua arautuko duen ordenantza proiektua. Ibilgailu kutsatzaileek eta oso kutsatzaileek mugatuta izango dute emisio txikiko eremuan sartzea, zirkulatzea eta aparkatzea. Bilboko emisio txikiko eremua hiriaren erdialdean izango da, lan egunetan soilik izango baitu eragina goizeko 7:00 iluntzeko 8:00. Zirkulazio murrizketak pizkanaka aktibatuz joango dira, ordenantza indarrean sartzen denetik 2029 urtearen amaierara arte. Bilboko airearen kalitatea eta osasun publikoa hobetzea du helburu proiektuak. Nora Abeteren esanetan ordenantza honek aukera ematen digu uriaren irisgarritasuna bermatzea eta mugikortasun jasangarriagoa sustatzea. Ibilgailuen zirkulazioa da kutsadura iturri nagusia Bilbon, hain zuzen ere airearen kalitateari eta biztanleen ongizate akustikoari eragiten die. Udalaren esanetan ordenantzaren diseinua hiriaren ezaugarriak kontuan hartu dituen azterlan baten emaitza da. Eta politikan Araba, Bizkai eta Gipuzkoako herritarrek duela 54 urte onartu zuten Gernikako estatutua eta ia 4 hamarkada eta erdi geroago ura dago oraindik ere indarrean. Urte mugaren efemerideak ez du aparteko ospakizunik ekarri, baina adierazpen sorta egin dute alderdiek. EAJak eta EH Bilduk adierazpen bat onartu dute Eusko Legebiltzarrean autogobernuaren kontrako erasoak salatzeko. Eta atzokoan EH Bilduk erabateko subiranotasuna aldarrikatu zuen, Eusko Jaurlaritzak Gernikako estatutua osorik betetzeko eskatu zuen, eta aldugu prest agertu da eredu demokratikoago batean sakontzeko. Uste dugu herri honen gehiengoak hain zuzen ere bere etorkizuna antolatu egin nahi duela, bere bizitza antolatu egin nahi duela, eta bere bizitzarako behar dituen urratsak eman nahi dituela. Eta horregatik duela inoiz baino gehiago nazio bat aldarrikatzeak. Eta horregatik uste dugu gehiengo horiek artikulatu beharra dagoela. Eta Euskal Herria Bilduk zentzu horretan dei egiten du azaroaren 18an Bilboko kaleak betetzera. Gure bizitza antolatu dezagun, gure erabakiak antolatu ditzagun, gure erabakiak hartu ditzagun eta gure erabaki horiek errespetatuak izan daitezen. Momentua da beraz, derrigorrezko harrera kuotak ezartzeko estatukide guztiei
migrariei iristen usteko beren gogoko helmugara, bertan behin iritsita asilo prozedura ireki dezaten. Segurtasuna ezin da inondik ere aitzaki gisa erabili migratzeko eta zirkulazio librerako eskubidea errotik mozteko. Eusko Jaurlaritzara begira, asteartean urriaren 24an, Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako sektore publikoan sindikatuek deitu duten grebaren testuinguruan aurkeztu zuen datorren urterako aurrekontu proiektua. Pedro Azpiazu Ogasun Sailburua jakinarazi zuenez, 15.025 milioi euro izango dira iaz baino, 774 milioi euro gehiago. Proiektu honen aurrean EH Bilduk marko bat aurkeztu du aurrekontuen negoziazioetarako. Unai Urruzuno politika instituzionaleko idazkariak eta Onintze Oleaga udal politikako idazkariak eman dituzte azalpenak gaur Donostian. EH Bilduko bozeramaileek aurrekontuetan aro aldaketa islatu behar dela esan dute. Inbertsio publikoak luzaz iraun dezala eta sendoa izan dadila eskatu dute eta baita udaletan zaintza publiko komunitarioak auzi kualitatiboa behar duela adierazi. Gizarte erronka handien garaian gaude eta horretarako beharrezkoa izango da aberastasunaren birbanaketa bat. Eta aberastasunaren birbanaketa bat egin nahi baldin bada, ezinbestez abordatu beharko da ere behingoz erreforma fiskalaren edo politika fiskalaren eztabaida bat eskatzen duen sakontasun guztia. Madrilera salto eginda, hainbat astez negoziatzen aritu ondoren, PSOEk eta Sumarrek koalizio gobernu bat osatzeko akordioa egin dute, euren esanetan hobeto bizitzeko gobernu akordioa. Besteak beste, asteko lanaldia 2025erako 37,5 ordura murriztea adostu dute. Es que tenemos la investidura cada vez más cerca, que vamos avanzando y por tanto, vamos sin pausa hacia lo que yo creo que es, cumplir con el mandato de la ciudadanía española, que son 3 cosas bien definidas. El primero, que no haya un gobierno de Feijóo con Abascal, eso afortunadamente ha sido evitado. Segundo, que no haya repetición electoral y lo más importante, que se sigan poniendo en marcha políticas de convivencia, también de estabilidad y de progreso en nuestro país. Este acuerdo de gobierno sirve para servir y no lo debemos olvidar nunca. Su único sentido es mejorar la vida de los españoles y las españolas, de las gentes de nuestro país. Primero, estabilidad. Segundo, convivencia. Y tercero, progreso. Palestinara begira, Palestinan dauden hainbat berri agentziek jakinarazi dutenez, bart gauean Israelgo armadak sartu irten bat egin du Gaza iparraldean lurrez. Ez da bart gauekoa izan Israelen lehen sartu irtenak Gazan urriaren 7 geroztik. Orain arteko handiena izan da ordea eta horrek alarmak piztu ditu.
Kulturari dagokionez, euskaraz irakurtzeko, zaletasuna bultzatzeko asmoz, euskal literaturaren buktegi jaialdia ospatuko da larun batean Usurbilen. Bueltan da buktegi euskal literaturaren jaialdia. Sortzaile, idazle eta irakurleen topaguna izango da beste behin Usurbil urriaren 28an. Xedetza dute euskaraz arte disiplina askotarikoekin gozatzea. Euskaraz irakurtzera eta idaztera animatu nahi dituzte zaleak, eta horretarako egitera oparo antolatu dute larun bat honetarako. Goizean 2 solasaldi eta poesia irakurraldi bat izango dituzte. Solasaldi bakoitzan 3 idazle izango dira. Lehenengoan Energia Izpide, Nerea Ibarzabal, Eneko Bidegain eta Arrate Egain ariko dira. Energiaren inguruan ipuin bana idatzi dute. Bigarren solasaldian zaintza erdigunan jarrita, Ugaitz Agirre, Miren Gorrotxategi eta Maitane Perez izango dira, euren ipuinen inguruan. Jarraian etorriko da poesia irakurraldia, horretan kate bat osatuko dute. Lehenak poema bat aukeratu eta bigarren batek irakurriko du. Gero bigarren horrek beste poema bat hautatu eta 3. batek irakurriko du, horrela katea itxi arte. Mariluz Estebanen poema batekin hasiko dira. Arratsaldera begira 3 ekitaldi izango dira. Lehendabizi Arkaitz Kanoren, Maite Larbururen eta Beñat Barandiaranen 20 netoak emanaldia izango da. Gero Usurbilgo Udarregi ikastolak antolatuta aurrek antzezlanak eta ipuinak eskainiko dituzte. Eta amaitzeko Petiren kontzertuarekin batera, haren manipulazio estrategiak diskotik abiatutako argazkin erakusketa izango da. Ekitaldien artean gainera musika ere protagonista izango da Zumarte musika eskolako irakasle batzuen eskutik. Literaturak beraz musikarekin, antzerkiarekin eta argazkilaritzarekin bat egingo du. Animatu egun ederra eta divertigarria izango baita buktegi jaialdian. Azken albiste honekin iritsi gara gurean gaur albistegiaren amaierara. Hauek izan dira gurean gaur jasotakoak edo nola ere, badakizue, guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eu satarian. Sutakarren zure baitan abestiarekin utziko zaituztegu. Ondo izan eta gero arte. Denborak ez du atzera itzulirik.